eta 11 minutu eta Trapagaranera saltotxo bat egingo dugu ostera bat. Ez dakit, Trapagaranera edo Frantziara jo behar dugun usteo Frantziara. Trapagaraneko itxaropena ikastolakoak Erasmus programeagaz dabiz, esan behar, Trapagaraneko itxaropen ikastoleak Erasmus Plus akreditazioa lortu dauala, 2022-2027 denporaldirako akreditazioa Euskadiko 17 ikastetxek lortu dabe, 8 Bizkaian, 7 Gipuzkoan eta 2 Araban eta itxaropena ikastolia izan da, Ezkerralde osoko institututo bakarra. Hori guztia azaltzeko Guruzne Eskurra, ikasketa burua eta Erasmus programearen arduraduna, telefonoaren beste kaldean daukagu. Guruzne, egunon eta ondo etorria? Egunon, eskerrik asko. Zelan, frantzia zauz ez da? Bai, hori jaken Erasmus programa batekin nahi zuzen, hori jaken gaude, Lekantaleko herrialdean. Bueno, hasiko gara esaten, gero esango dozu zer egiten zagozen tabar, baina Erasmus Plus akreditazioa lortzeak zer suposatzen dau? Erasmus Plus akreditazioa lortzea suposatzen dau gauza asko. Suposatzen dau ikastolako ateak ireki ditzakegula eta gure ikasleak Europara atera proiektuak diseinatu elkarlanean aritzeko Europako beste ikastetxe batzuekin, beste gaztetxe batzuekin. Nire ustez hori da, ateak irekitzen ditu, errekursoak ematen dizkigute, Europaren finantzazioa daukagu, eta proiektua planteatu ditzakegu, elkarlanerako, bidaiekin, elkar topaketekin, orain gauden bezala. Niretzako gauza handia da. Zeretzako gauza handia da. Bueno, 16 ikasle gazagoz, Frantzian, konta iguzu, zelako ikaslea tira zer egiten zagoze, zema denporarako? Begira, dira, 16 ikasle, adin desberdinetakoa dena dira DBH-koak, DBH bat bitze hiru. Eta hauek, hain zuzen dira musikazaleak, gut ditugu musikazaleak ikastolan. Eta egiten ari garena da beste 5 ikastetxekin batera diseinatzen ari gara Europarako sinfonia bat. Orduan, 2 ikastetxeka, bikoteka, sinfonia horren zatitxo bat konposatzen dugu. Guri tokatu zaigu horiakikoekin, hau da Frantziakoekin, eta beraiekin ensaiatzen ari gara bion artean hori konposatu dugun sinfoniaren zatia. Gero daude eskoziarrak lanean italiarrekin eta lituanoak grekoekin. Eta ideia da, konposatzen dugunean osorik, elkartzea guztiok, segurazki Abedenin, Eskozian, eta jotzea, gure sinfonia. Eta horretan gaude, ensaio. Bueno, zeuen egunerokoa eta horrek ikasleak eta non dagoz, ze lekutan dagoz, bizten, zelan egiten dozu eguneroko kontua? Egunerokoa familietan daude. Hemengo beste ikaskideen familiekin bizi dira, eta han egiten dutelo, eta gero egunero datozona ikastetxera. Eta hemen elkartzen ditugu musikagelan guztiak, hemengoak eta gureak, eta ensaiatzen ematen dugu, gaur arratzaldean daukago emanaldi bat, gurasoentzat eta entzuteko, gure zatitxoa. Eta benetan ziraragarria dela, entzuten duzunean, beraiek elkarrekin jotzen, ez dakit hor, sarritan heltzen zarenean eta euskasunean hizkuntzarazoak eta kanporazoa zenean, badirudi musika dela hizkuntza unibertsal hori, ez? Musikaren bidez elkar ulertzen dute primeran, eta oso esperientzia polita eta berazgarria izaten ari da, benetan. Noiz arte ongo zare eta noiz tizagoze? Ez bakarrik egongo gara bihar arte. Bihar arte. Igandetik. Gero daukagu beste bidaiatxo bat, baina hau beste ikasle batzukin eta beste proiektu bada, hori da irakursaletasunaren inguruan, eta goaz Kataniara, larun batean. Zoaz, zeu zoaz Siziliara beste talde bategaz, ez da? Beste talde batekin, bai. Eta horrek... Eta beste proiektu oso desberdin batekin. Eta zelako proiektu da hori, aurreatu iguzu? Hori da irakursaletasunaren inguruan, literatura eta irakursaletasuna bultzatzeko inguruan, hartu dugu holokaustoa eta hor inguruan sortutako zenbait liburu irakurtzen ari dira, hor beste herrialde diferente batzukin gaude, beste 5 herrialde baina diferenteak, eta hor ere beste ikasle batzu daude noski. Hor diferentea da, guk eramango ditugu horra bakarri 4. Baina etorriko dira beste 4 Eslovakiatik, 4 Portugaletik, 4 Frantziatik, beste toki batetik Tuluzetik, bertako Kataniako beste 4, eta sortuko duguna da nazioarteko talde bat 16 ikaslekin, hor benetan ematen da, imersioa eta elkarlana ulertzen ze. Horla talde handia, hona derrigorek harri behar denuen talde handia ze, musikariak elkarrekin ensaiatu behar dute. Baina beste proiektu batzutan
talde handiegiak eramaten badituzu, gertatzen dena da, zailagoa dela irekitzea beraientzat. Baina eramaten badituzu bakarri lau, eta elkartzen baldin badira, beste, lau hangoak, eta lau, sortzen dute naturalki talde hori, bilatzen dugun talde hori, eta elkarlan hori. Bueno, izago ze Frantzian, gero joango zara Kataniara, Siziliara, eta beste hirugarren proiektu ape badeukozu, ezta? Giza eskubidei buruzko proiektua. Giza eskubideen inguruko proiektua daukagu ere oso polita izan da hori. Bueno, hori ja bukatu dugu, euki dugu. Hor ere egon ginen Estrasburgon, hori giza eskubideen auzitegian, ikasleak eraman genituen, horre geneukan alemaniko talde bat, eta beraien gidaritzapean, egin genuen hori, eta oso proiektua berazgarria ere. Hori pena izan zen, zoritxarrezko pandemia honek harrapatu gintuela erdi-erdian, eta zenbait gauza geneuzkan gehiago programatuta, baina ezin izan genituen egin. Hori izan zen apurtxo bat. Oso proiektu polita zen gizasku bidena ere. Bueno, Azkenean da, atzeratzea eskola errealitatera eta kalera. Ateak itxi beharrean, ateak ireki, eta atera ikasleak, eta hauek berehala konturatu dira hizkuntzen beharraz. Zu kontatu aldi ezu mila gauza, baina zuke kontatu beharran, eramaten badituzu, eta egoera batean epintzen badituzu, non behar duten hizkuntza, ikasiko dute. Orduan niretzat hori da, realitatean sortzea egoerak, beraiek sentitzeko beharra, hau ikusteko, hau jakiteko, eta konturatu nahi zena da, ateratzen dituzunean kalera, ez dana bakarrik kuriositatea sentitzen dutela doazen tokiko inguruko kulturalita buruz. Hori bai. Baina, karo, hemengoak ere galdetzen dute. Orduan bereiek ere, nik uste dut baloratzen dutela gehiago berea. Ze kontak galdetzen dut, eta nondi zatoz eta nolakoa da hori, eta Euskal Herria, eta zakizara, zuek Euskaldunak, bueno, beraientzat ere da, erronkatxo bat, Euskaldun bezala agertu behar naiz edo dana dalakoa, hemen. Gehiago jakin behar dut. Gehiago, eta betzatzen dut, alde horretatik ere oso berazgarria dela. Nik beti izaten dut, sekulaz dituten zuten, horren beste euskaraz hitz egiten, kanpoan gaudenean baino. Bai, badakizu, guzti gustatzen zaigu aukitzea gauzak ez, ni horrelakoa naiz, edo ez, identifikatzeko, eta tribuak, eta bar. Eta orduan beraientza da identifikagarria dakira. Pero, ez dut hitz egiten gaztelania. Bueno, holan, kanpoko hizkuntzak dekon garrantzizegaz, eta baita euskeriagaz konturatzen diren, ez? Bai, benetan baietz, Ni bentsatik garri dut hori. Baina ez dute gaztelania, ez oso gaztelania hitz egiten. Ez, hau gure hizkuntza da, hau diferentea da, hau euskara da, hau hizkuntza, bai, gertatzen da hori ere. Hori ere gertatzen da. Oso esperientzia berazgarria dira, benetan, Eta eukitzea hori ziurtatuta horrego 5 urtetan dauzkagula, hemen behar duzuna da, karo, bidaia dira, egonaldia dira, eta diru bat zazatzen du, eta eukitzea daukagun bezala beka hori, horrego 5 urtetarako, ematen dizkigu aukera bikainak. Orduen, datorren urtean gauza bardina egingo duzu, ez da? 27 arte. Bai, eta ez bakarrik ikasleak, irakasleok ere mugi gaitezke. Eta irakasleok ere daukagu diru laguntza hori baldin badugu, dozin tokira, adibidez ikustera zer nola egiten duten beste toki batzu eta guk egiten ari garena. Zer nola irakasten duten. Bai. Da hor dago job shadowing deitzen den aukera, non joan zaitezken, zu nahi duzun tokira, edo interesatzen zaizun tokira, ikustera nola egiten duten gauza konkretu bat. Hori ere nipetzatzen dut oso berazgarria dela. Dudabare. Guruzne, ikusten zara oso posik lortutakoagaz, eta, bueno, oso batez sinesten dozule, ez da? Ederto. Hori da. Zelako egura jeukegu Frantzian? Oso baina alguzkitzua. Ondo. Oreka, bueno, basatu ze bueltan orduen, ez da, Biler? Bai, bizarguz, bueltan. Bueno, ondo baino beto egin dizuela bueltia, eskerrik asko gurean izatearen. Agur! Eskerrik asko zuei, agur.